dagoeneko entzungo zenuten bezala, Ikergaztek aurten 10. urte hurrena dauka, ez? 6. edizioa da, baina 10. urte hurrena dauka, eta, bueno, pues, horrek, uste dugu horrek merezitzula, gogoeta bat, edo, ez? Eta horregatik, konbidatu genuen, Iñaki Alegria Loinaz, horri buruz hitzaitea. Bueno, Iñaki ezautzen dutena badaki holako gauzak ez diala doainik, eta horretik, ni nago bain hemen ez. Baina ezagutzen ez duzuen ontzat, aurkeztuko dizuet Iñaki, ez? Iñaki berez informatikan doktorea da, ez? Eta hizkuntz teknologian adituta, ziur nago zuek denok erabili dituzuela zuzentzaile ortografikoak, ez? Bere erruz edo bere tartean, beraz egon xuxen sortu zen horretan, beraz egon tartean, ez? Bere doktore tesia horrekin egin zuen hain zuzen ere, ez? Eta bea eta bere kide batzui esker, gure bizitza urte batzutan izan dira errazagoak, ez? Horrez gain, ez, eta hildo horretatik artikulu eta argitalpen pila egina ditu, baina horrez gain Iñaki UEUko zuzendari izan zen, 2014 eta 2018 artean, eta, bada UEUko talde eragileko kide eta xaxatzaile aparta. Baina, informatika fakultatean erretiroa hartuta, ez, aktiboa denez, orain Iñaki dedikatzen da, liburuak itzultzea. Itzuli ditu Eduardo Galeanoren Latinoamerikaren zain urratuak, eta Rashid Khalidiren 100 urteko gerra Palestinaren aurka liburuak besteren bat eskuartean eukiko du, laizter eukiko duzue horren berri. Bueno, Iñakiri hitza eman aurretik, nik emango ditut Ikergaztei buruzko zenbaki batzuk edo argazki bat, zuek ere jakin dezazuen ze izan den. Hau 6. edizioa da, lehenengoa Bizkaian hasi genuen, Durangon, hurrena Iruñan izan zen, Baionara joan ginen gero, Gasteiza 4. aurrekoan Donostian, eta berriro Bizkaiara itzulia, Donostian eta Gasteizen egon ginenez, Bilbora etorri beharrez. Zenbakitan ze izan da Ikergazte edo zuek bihali duzuen horri esker, zer jaso dugu? Bueno, lehenengo urtean kezkaz, ez? Ikergazte hasten da 2015ean, gure ustez behar batetik eta ilusioz, baina jendeak erantzungo du edo, ez? Eta, aitortu behar dut, hasieratik, 100 artikulutik gora jaso nitula, ez? Eta, horrek poza eman zigula, ez? Eta hortikan aurrea, urtez urte ere, urteren batean berakat izan arren, mantendu dela. Hemen aurkezten ditudanak dira, onartutako artikuluen kopuruak, ez? Badirudi egonkortu dela, ez? 110 inguru baztertzen dugu normalean, tokatzen zaigu, oso lan hona egiten duzue, baina batzutan jasotzen ditugun artikuluak ez dute artikulu zientifiko baten maila ematen, ez? Eta hori ere, ikusi dezuen bezala hemen kalitatezko lanak aurkezten dira, hori jakin dezue aurten, horrela da, eta batzuk baztertu beharrean izaten gara. Eta badirudi gauza konstante badala, gaudela, baina oso aldakorra da urtez urte. Eskuineko grafika horretan ikusten baldin baduzue, jakintza alorka, urte bakoitzean jasotzen dituen lan kopurua zeharo aldatzen da, ez? Urte batzutan izan dira nahiko bateratuak, ez? Baina gertatu da, 2021ean adibidez, zientzietako edo gizarte zientzietako artikuluek sekulako gorakada eduki zuten, eta gero, batean, zientzietako gora egiten jarraitu zuten, besteak bera, orduan, egia da, urtero guretzat sorpresa badala, jasoko duguna zer dan, baina kopuru totalean,
oso ondo erantzute zue. Egia da, autoren jatorrian ikusten dela atzo adibidez Igone Zabalak esan ziguna, ez? Azken finean datuak bilduko dira biltzen dira bezala, baina nun egiten da euskeraz batez beste, Euskal Herriko Unibertsitatean, ez? Hemen tamainarekin adierazi nahi izan dut kopuruak, ez? Nondi datozen kopuruak, eta azken finean jasotzen ditugun lan gehienak Euskal Herriko Unibertsitatetik datoz, ez? Deustu eta Mondragon izango lirateke urrengo biak, baino oraindik ere urruti daude, ez? Eta egia urtero jasotzen ditugula Nafarroko Unibertsitateko publikotik, edo Nafarroko Unibertsitatetik, edo Potikan, edo Iparraldeko Unibertsitatetik ere jasotzen ditugu lanak, eta baita ere, kanpoko unibertsitatetik eta sinatzaileen artean ere beti daude ikerkuntza zentro askotako kideak. Beraz, badirudi ari gehala iristen, ez? Euskal komunitatera, baina ez bakarrik EHUra, baizik eta bere zabaltasun osoan. Eta, hau da argazki bat, ez? Hau da aurten babesle izan ditun taldeen argazkia, ez? Aipatu nuen aurrekoan, 17 talde genitula babesten, ez? Urtero, azken urtetan gutxi gora bera hori da kopurua, argazkia aldatu laiteke, ez? Hemengo logo batzuk finkoak dira, urtez urte mantentzen dira, eta gero, egoeraren arabera, ez? Momentuan dauden ikertzaileen arabera ere, taldea izan leke babesle, edo ez. Claro, ikusi dezu ez, hemen, jasotzen ditugun lanak aldatzen direla urtez urte, eta lan horiek ebaluatu behar dira, batzorde zientifiko bat osatu behar da, ez? Eta egia, nik ezakit, lehenengo urtea nahiko pesimista hotezan edo zer, ze batzorde zientifiko txiki bat osatu genuen, 30 lagunekoa eta, klaro, zer gertatu zen, tokatu zela, lan piloa berrikustea, ez? Eta, klaro, hori ere ez da jasangarria, ez? Kongresua, neurri batean jasangarria izan behar da. Orduan, urtez urte, ibiltzen geha asmatzen, ez? Batzorde zientifikoa nola osatu edo zenbat jende deitu batzorde zientifikorako eta zein jakintza arlotik, gutxi gora bera, ez? Orekatzeko eta, pertsona bakoitza berrikusten dituen artikulu kopurua 3 inguru egon dadin. Hemen baldin bago kideren bat, uste ez dagoela, esango dut. Nire asko zelan gehiago bihali dizkiazue, batzutan ez da erresa, ez? Ez da erresa izaten, azkenean gaiak zehatzak dira eta bilatu behar da ere nolabait. Naiz eta ikertzaileoi eskatzen zaizuen, pixka bat, publiko zabalago batentzat idaztea, lana ebaluatzerakoan bilatu behar da hori egiteko gaitasuna daukan pertsona, eta askotan batzorde zientifikoko kide batzu lan asko ematen diogu. Ez da nahi eta ina, baina hori sortatzen da egia da, batzorde zientifikoko kidez gain ere beti biltzen gehala beste berrikusle batzun bila, ez? Gai zehatz batzutako, eta hola, eta jende horri ere eskerrak eman bertzaizkiola, ez? Eta, jatorri, haina ez baita ere beste datu bat eman nahiko nukena, nundik gatozen, ez? Euskal Herrian zein aldetatik, ez? Eta, azkenean egoera soziolinguistikoak adierazten duen mapa hemen, ez? Berriro islatzen da. Ikertzaileak gehienak gipuzkoarrak dira, naiz eta populazioa Bizkaian handiagoa izan, hor, ez, antzera ibiltzen dira, baina, aurten Bizkaiko gehiago, baina naiz eta Bilbon gauden, gutxi dira bizkaitarrak, ez? Araba eta Nafarrotik ere etortzen dira, ez? Eta iparraldetik ere badaukagu hor, ez? Beti norbait, ez? Eta kanpotikan ere, beraz, ez, ondo. Eta, espero bezala, ikergazte definizioa tesiari lotuta dagoen arren, adinarekin lotuta ez dagoen arren, espero bezala gazteak dira gehienak, ez? Baina, bagaude maduriker batzuk beti etortzen gehanak, ez? Esango dut, ikergaztek
mantentzen duela hasierako funtsa espiritua, eskema dena, ez? Hori bai, gu ere bagoaz ikergazte bakoitzean ikasten, ez? Eta ikasten goazen heinean, bagoaz gauzak aldatzen, ez? Eta esperimentuak egiten, ez? Lehenengo ikergaztean posterrak egon zian, eta horren gainean ezan ezer egin. Bigarren ikergaztean, mikroaurkezpenak egin genitun, baina bigarren eta hirugarrenean egin genitun mikroaurkezpenak posterren aurrean eta jakintza arlo bakoitzekoak berean. Baina gero, disiplinartekotasuna airean eta COVID-ak behartuta ere, Gasteizen, denak jakintzarloak nahastuta, hori sekulako arrakasta izan zen, eta mantentzen dugu, ez? Gero, 2023a bereziki garrantzitsua izan zen guretzat, lehenengo aldiz lortu genulako Euskal Herriko unibertsitate guztien babesa, ez? Lortu genuen baita ere, guantxe ikusi duzuen, disiplinarteko proiektu egin deialdia. Gure artikuloek lehenagokoek ez, baina hau badukate bakoitza bere doia, eta beraz, ez, mundu zientifikoan artikulotara atzitzeko daukagun bide bera daukate. Aurten, webgune berria. Urrengo ediziorako, gero pasako dizuen inkestan ere, zuen proposamenak jasoko ditugu, ez, eta beti bezala, irekita gaude, hobetzeko eta zuen ekarpenak jasotzeko. Eta orain benetan, utziko zaituztet entzun nahi dezuen horrekin. Egunon, mila esker egoteagatiko dentzuten, espero dut denbora geratzea zuekin interakzioa eukitzeko, mila esker olatzi, UEUDI eta batzorde zientifikoari aukera hau emateagatik. Nik hitz egingo dut personalki, baina uste dut esango ditudan asko UEUkumeak garenon guztiona dela. Bintzat, ondo esanak, bintzat, bai. Plana da, nondik gatozen, nora goazen. Euskal Komunitate Zientifikoa, Euskarazko Komunitate Zientifikoa, eta, historialaria ez naiz, baina egun urte atzera hasiko gea, aitortzen lehenago egon ziren horiek, ez. Duela egun urte, bat urte, unibertsitatea eta ikerkuntza eta Euskal Herrian basamoztutik gertu zegoen, ez. Utzaren horrengoa zan, tradizio unibertsitari gutxiko edo eskaseko herriarrea, eta hor dago Karmele Artetxe Uruko zuzendaria izan zena, egindako bere tesitik datorretako lan bat Einstein Euskadin. Eta hor, Euskadi egunkadian saiatu ziren Einsteinen lanak divulgazio mailan, Karmele kontatzen duene, hiru zatitan. Eta, arazo handiak izan zituzten, ulertarazteko Einsteinen lana euskeraz. Tradizio falta, batasun falta, eta gehitu daiteke pudismoa edo garbizalekeri gara jartan euskerarekin, baina batez ere ohitura falta eta batasun falta. Gero hegoaldean diktadura iritsi zen, hori bai basamortu totala, torna zen, eta, Frankoren garaiaren amaieran, sortu ziren ikastolak, hasi zen euskararen berpizkunde prozesu bat, eta mugarrei, ikastolak izan ziren mugarrei bat, baina guretzako mugarrei oso garrantzitsua euskara batua da. Euskara batuari gabe ez ginateke hemen egongo. Orduan askotan eztabaidatzen denean, euskara batua, dakiz zer, mesedez,
kontutan hartu. Bueno, 1978an lehenengo erabakiak hartu ziren, tartean Koldo Mitxelena edo Luis Mitxelena sinatzen zuen berak, eta Txillardegi proposatutako kontu batzuk, eta 1970an nolabait aurrera pauso batzuk egin ziren, eta euskara batuari gabe eginateke hemen egongo, eta seguruena bi persona hauek gabe ere eginateke hemen egongo. Orduan, hor daukazue Txillardegi goien, Jose Luis Albarezen Palanza, eta Txillardegi, bueno, lehenengo argazkian zegoen, exilioan zegoen, baina bera izan zen nolabait indar handien egin zuena, hortan, euskara odotariko eta odotarako. Kalapita handi samarra egon ziren, garai hartan, hori ez dago nik uste ondo idatzita, nolabait unibertsitate giroan, esango genuke hiru talde zeudela, nolabait. Alde batetik euskara ez da pentsatu ere, unibertsitatean euskara ez da pentsatu ere, eta zegoen nolabait Mitxelena lideratzen zuen taldea, esaten zuena, tradizio gutxi daukagu, goazen poliki, eta batez ere filologia eta euskal kulturaren inguruko titulazioekin hasiko gea, eta pixkanaka joango gea edatzen. Eta Txillardegik nolabait lideratzen teorikoki edo lideratzen zuen taldea, eta zen azkar egin behar dugu, odotariko eta odotarako. De facto, urte gutxitan, inposatu zen, nire ustetan, hori ja, daki konpartitua, Txillardegiren proposamena. Eta, hain ikusiko ditugu datu batzuetan, base bilakaera egon zen unibertsitatea. Odotariko eta odotarako hortan, divulgatzaile handienetako bat, eta ezagunena bere garaian, Jose Ramon Etxebarria izan zen, kalapita baten ari da. Pentsa, dira 50 urte, Espainiako presidentea, Adolfo Suárez zela, botasun nola da posible fisika euskeraz irakastea. Zanez, hori, imposible zela. Eta orduan, Jose Ramon Etxebarria, Bilbon bizi da, hemen digertu, Santutxun, esan zion, oso erreza da, bakarrik bi baldintza behar dira. Fisika jakitea eta euskeraz jakitea. Eta, oain iruditzen zaigu, eta hemen gaudenentzat evidentea ematen du, baina duela 50 urte, Espainiako presidenteak beste iritzi batzuk. Eta, zoritxarrez, badago jendea, oaindik, beste iritzi bat duena. Orduan, testuinguru hortan ikastolen mugimenduarekin eta unibertsitate Euskal Herrian zeuden fakultateak eta baina nolabait buruak, errektoreak, Valladoliden eta Zaragozan zeuden, UEU sortu zen. Eta UEU sortu zen iparraldean, euskara hegoaldean debekatuta zegoelako, beste gauza batzuen artean. Eta bilgune izan zen, orduan, bilgune hau nolabait da horren oinordikoa zentzu batean. Eta bi helburu nagusi, edakit diseinatu zen horrela, baina izan zitu. Alde batetik bilgunea, arnazgunea, baita ere, euskeraz bizi ahal izatea, bi astetan zehar hegoaldean eta unibertsitatean posiblea zenean, eta bestalde etorkizuneko irakasleak prestatzea. Eta oso lan handia egin zen, jendea aurkezten, osatzen, argitaletxea sortu zen, eta
urte batzuk beranduago, batzuk amaitzen dira, baina EHU baino zarragoa da. Fakultatea bat ziren, baina EHU 1980an sortu zen. Eta, 7 urte beranduago, Nafarroako Unibertsitate Publikoa. Horiek dira UEU-den asmoak, egitasmoa, Jose Arma Etxebarriaren hitzetan katedralaren eraikuntza egin nahi dugu, Euskal Unibertsitatea da, metafora bat, katedral bat adigea eraikitzen, eta 50 urte bete genuenean, UEUn, Xabier Isasi, zuzendari izandako batek, esan zuen katedralaren metafora hortan, obretan gaude, baina irikita. Eta matxan. Jongea atzera, oain bagoaz 2000 eta duela 15 urte, 2015 artera, zergaitik sortu zen Ikergazte. EHUn eta zoritxarrez beste unibertsitateetan gutxigo, euskeraz ikasteko aukera asko zabaldu zen. Hautaprobetan ere oso bilakaera, oso interesantea egon da. Datu horiek dira Karmele Artetxeren tesitik, eta, ikusten da, hobekuntza bat, eta duela astebete Igone Zabalak Bermeian emandako elkarmezketetan, jarri dut, historiaz ari gea, baina gaur egun, selektibidade hautaprobetan, 171 bat jarri ezagun euskeraz egiten dute, oso datu hona da, hobe daiteke, baina datu hona. Baita ere tesiak, ez dira nahiko bultzatzen, nolabait bultzatzen dira, baina hildo nagusia da inglesez eta zergaitik egingo duzu euskeraz, eta gaude, baina igoera ikusten zen, ari zen bilakaera gertatzen lehen unibertsitatean lehenago izaten zen irakasle eta gero ikerlari, eta zuen kasuan eta azken urtetan, azken hamarkadan esango genuke, lehenengo zea orokorrea, lehenengo zea ikerlari eta gero irakasle. Baina, Karmele Artetxeren tesiaren zenbakitan oso argi ikusten da, ekoizpena korpusari begira, ekoizpen idatzian, ez zela azten. Gero eta irakasle gehiago, euskaldun gehiago zeuden, plazakin, euskerazko plazakin, ikerketan jende gero eta gehiago, eta tartean euskalduna, baina ekoizpena ez zen handitzen. Eta pentsatu genuen, bilgune izaera ere, UEUk, pizka galduta zeukan, ikasleek asko euskeraz ikasten zuten, udan bere praktikaldia edo egin behar zuten, eta jakintzarlo bakoitzeko informatikaria euskaldunen bilkuda edo kasetarien bilkuda. Ondo funtzionatzen zuen, baina nolabai jakintzarleen arteko lotura hori galtzen ari zen. Eta UEUk 2010an txosten bilera batzuk eta txosten interesgarri bat egin zuen, eta ikusi zen aukera bat zela Ikergazte moduko bat antolatzea. Txostena nahiko oain egon geha ikertzen nola sortu zen, nahiko osoa zen, eta batzukan atal interesgarri bat, eta zen aurrekontua. Eta aurrekontu horrekin 2008ko krisiaren ondoren, udentzat ezen bideragarria antolatzea. Odun tiradera batean geratu zen txostena, ni iritsi nintzen zuzendari izatera, ekonomia zorionez pizkatu hobeto zegoen, eta erabaki genuen antolatzea, eta 2015an antolatu genuen, eta gaina erabaki genuen antolatzea ambizio handiarekin. Handia, gutxienez, ambizioarekin. Hor ikus daitezke, bi kontu ambizioaren adierazle. Alde batetik izenburua.
nazioarteko ikerketa euskeraz. Nolabait, ambizioa mezuan, eta beste aldetik, non egingo dugu? Durangon izan behar da, Durangon euskal kulturaren referentzia da, eta, nahiko garesti atera zitzaigun, pantalla erraldoi bat jarri behar izan genuen, pantalla horiek oso garestia zirenean, baina oso arrakastatsua izan zen, eta, hemen gaude, horregatik ere. Eta esan bilgune izaera, hiru eguntar edo dizuet azalduko, baina ekoizpenean hor ikusten duzue azken urteetan, urte bakoitietan badagola igoera bat. Azken biako haindik osatu gabe daude, datuak aldizkari batzuk eta atzeratuta doazelako ofizialki artikuluak eta ateratzen dira aurreko urteko datarekin eta hola, baina hor ikusten da urdinska hortan, hori dira kapituluka edo kongresuetako argitalpenak. Eta hor ikusten da ikergazte dagonean halako igoera bat dagoela. Eta, oraindik nahiko mantentzen da, baina joera txiki bat dago, nolabait misio hori ere betetzen ari garela. Eta, esan gabe doa, espero degula, ikergazte aparte euskeraz jarraituko duzuela argitaratzen, eta sari banaketaren testu inguruan gaudela, hor adibidez lehen edizioan saritutako 2 daude, eta inguman neurtzen dugu, gure datu basea da, neurtzen dugu argitaratzen dena, eta nola 2 saridun horiek jarraitzen dute ekoizten ikergazte eta bedo. Igual jarraituko zuten ikergazte gabe, baina behintzat, orduan gu ere espero dugu zuek jarraitzea naiz eta adierazletan eta horrela, igual behar bezala baloratua ez izan. Pizkat azkar egin dut, ez nuen nahi etorkizunekoa esan gabe geratzedin. Zenbat denbora behatzen da? Nahiago dut azkar bukatzea eta zuekin elkarrizketa bukatzea. Orduan, esan dezakegu, adidea, Euskarazko Zientzia, Unibertsitatea, eta gero eta gehiago, ikerkuntza zentroak, eta esan dezakegu, irakaskuntzan, bere godaberekin, bere egazi gozoekin, baina esan dezakegu arrakasta kasu bat garela. Naiz eta, azken urtetan, halako egonkortze bat egon, naiz eta Bologna profesor dela eta lehen 5 urte ziren lizentziak, orain 4 urte master bat, baina oso master gutxi daude euskeraz, hobetzeko badaude, zoritxarrez, Nafarroan eta iparraldean gauzak ez doaz erritmo horretan, baina, nik uste ondo ari dela, ikergazte konsolidatuta dagoela, nik uste, behintzat, urte batzutarako uste dut jarraituko dugula arrakastarekin, eta orain hasiko nahi, ni irakasle eta ikaslari beterano moduan etorkizunari begira nire iritzi edo kontu batzuk plazaratzen. Unibertsitatea eta zientzia sistema globalizazio adoa, egatik jarri du, izen moduan, globalizazio adoa, eta kit, adoa iritsiko da, Estatu Batuetako politika berriekin, garaian igual esan behar nun, globalizazioa, ez dakit bide mutuan iritsi da, eta atzera joko du, edo ez, baina, zer gertatzen ari da zientzian eta unibertsitatean garai honetan. Badaude joera batzuk oso kezkagarriak.
eta nik uste joera horien aurka borrokatu behar dugula, eta ez borroka kontra eginez, baizik eta beste gauza batzuk eginez. Bueno, bat da privatizazioa eta kontrola. Bueno, ni nator informatikatik eta hizkuntza teknologiatik eta adimen artifizialetik. Ni ikertzen hasi nintzenean, gude arloko kongresu honenak, eta aldizkaririk apenas ez egon, oso bermaitzailea zen, dena irekian publikatzen zen, eta nolabait eliteko unibertsitateek lideratzen zituzten, eta gero gainontzeko unibertsitate batzuk, gu saiatzen ginen motorra sartzen, baina enpresek apenas ez zuten ezer. Gaur egun kontrakoa gertatzen da. Puntako kongresuetan, Facebook, Google, ez dut ondo ezagutzen, baina uste biomedikuntzan eta hola, antzeko problema gertatzen ari dira. Eta bestaldetik, ideologikoki ikusten da, batzuk planteatzen ari dela, adibidez medikuntzaren munduan, halako tratamendu batzuk oso garestiak minoria batentzat, bizitza luzatzeko edo zartzaroaren bakize. Eta gero adibidea ikusten, bi arlo horiek jartzen ditu, beste batzuk egongo dira, kontrolarena, adibidea ikusten nola, adimen artifizialaren barruan, adibidea produktu batzuk garatzen, nahiko kontrola dutenak, eta, ez daude kontrolatuta administraziotik. Arbodapena dauzkate, hasi dira esaten publizidadea negozio izateko hasiko ote didan publizidadea modu zeharkakoan barneratzen, lerno politiko batzuekin, eta ez dago halako produktu horiek homologatzeko eredu bat, behar bat, zu auto bat errepidean jartzeko, enpresa batek jarraitu behar ditu, segurtasuna, gazta bat merkatura eramateko ere, eragizen bat kontrole, baina TikTok batek edo topenaik jartzen ditu bere produktuak, bat ere kontroli gabe. Garai bat, ez da kodea erakutsi inorri. Ez da zeitu buduetatik jaso ditun datuak ere ez ditu ematen. Dun kontrol hori, administrazio publikoa eta galtzen ari da. Eta oso kezkatzeko da. Orduan, unibertsitatetik zer egin dezakegu, publikotasunaren alde jokatu, auzolana praktikatu, erraldoi horien muga jartzeko, eta batez ere zientzaren ikuspuntutik eredu irekia bultzatu. Gero dago elitismoa. Elitismoa da, nolabait, onenak bai, baina bakarrik onenak. Izan daiteke ikasteko, izan daiteke ikertzeko, eta izan daiteke teknologia, humanitateen gainean, teknologiak emaitzak ematen ditulako, eta okeres banago, Japonian, humanitate fakultate batzuk eta izten ari dira, subentzio faltagatik, eta, elitismo denean personena ikerkuntzan, nik uste kidolean beti daude, ez? Idazten dutenak eta beti daude berandu hau izten direna, baina kidoltasunez parte hartzen dutenak. Edo taldekakoan badaude batzuk asko kobratzen dutena, edo oso nolabait gehiago jatzen dutenak emaitzan, baina nolabait asumituta dago, apauri bat behar dela, eta elite egoteko oinarria behar dela, eta nik ustetik ikerkuntzan, eta buruko gaixotasunek eta nik uste hortan
Zehoz esaten digutela, dago da insatisfazioaren maten du denok izan behar gadela elite. Eta hori ezinezkoa da. Bueno, bestea da kolonizazioa. Zer da kolonizazioa? Hemen soziologo eta ni baino hobeto definituko dute, baina nolabait labur bilduta, nolabait da metropoliak erabakitzen du kolonia, zer egiten dan, garapena nondi doan, zertan inbertitu, eta nik uste dut, Estatu Batuek, oligopolioek, inglesak ari direla nolabait, maizko dibintzat badagola, ni Lituaniako batekin egon nintzen alako kongresu batean sako hitz egiten, eta berak esaten zuen, Lituania espezializatu dela, unibertsitate mailako profesional oso onak prestatzen inglesez. Unibertsitate gehienek inglese funtzionatzen dute, eta orduan lotzen dute, emigratzen dute, eta estatua asko jasotzen du remesetatik. Latinoamerikan daude remesak nolabait nekazaritza eta ofizioetatik, nolabait lepoko txuriko langileen remesetatik hortan espezializatu dira. Hori da nahi duguna, ez dut uste. Bueno, gero dago, hori, ikeslari, irakasle, ni unibertsitatean, behar urte egon naiz, insatisfazio bat bi aldetatik. Ikeslariak esaten, eske ni asko ikatzen dut, eta eskolak ere eman behar ditut. Eta irakasle, dozentzia gehiago maitetzen dituztenak, eta eske ni ordu asko sartu behar ditut irakaskuntzan, eta ikertzeko demoradik, gainera daukat talderik, eta pozik ez batzuk, ez bestea, eta nik uste dut, beharko lidarkela malgutasun gehiago. Batzuk ikaslari ona dira, gustatzen zaie, eta helburu batzuk eduki ditzakete. Beste batzuk dira irakasle oso entregatuak, ikasleak oso pozik daude beraiekin, dedikatzen dira, baina etekina ematen du, eta badago jendea bietarako oso ona dela. Hori jokatu. Eta gero, azkena ja zuen, igual, personalago izan daitekena da, lehia hori ez, publikatzeko gainea adierazle ona dituzten, aldizkari horietan, eta ondo publikatzen baduzue, oso ondo. Baina, batzutan, hormek edamaten du egitera ibilbide sendoaz den zerbait, egotea moden eta unean uneko estrategia baten barruan. Eta hori da bat ere gomendagarria. Arturo Elosegik uste eta aipatu zula beraiek ikerketa taldea osatu zutenean, ez egola modan beraiek egin behar zuten. Aguiza osatu genuenean ere, hizkuntza txiki batean teknologia, potoka, talde behar bat egin dute, hori nik uste jarri behar dela, iparnormatz bat, eta ni hortara noa. Hortara iristeko nire ibilbide akademikoan ere, aldizkari hauetan publikatu da. Ahalik eta nolabait selektoenak edo baina beti estrategia baten barruan. Adibidez, ni gomendatuko nizueke, ez argitaratu irakurriko ezenuke aldizkari batean. Nire arloan bentsa, batzuk, bagenekien, bera aldizkari hauek badute dakize, kuartil dakize, baina da, artikulo piloak argitaratzen dituzte, inork ez ditu irakurtzen, baina balio du kurrikuluma egiteko. Eta metafora bat egiten dut, hoin di denbora daukat? Metafora egiten dut, kasketa automatikoko eredu horrekin.
Bueno, ni azken 10 urtetan ibili nintzen olatza aditua, ikasketa automatikoan, eta bakizue, ikasketa automatikoa da datuetatik ikastea, kasu garriak iristen direnean, irudi tipikoena da sailkatzaile bat. Minbizia du, ala ez, hartzen dugu minbizia garatu dituzten personen datuak, minbizia garatu ez direnen personen, ez dutenen personen datuak, eta egiten dugu sailkatzaile bat, lortzen dugu, sistema automatiko horrek bereiztea batzuk eta bestea. Eta kasu garri bat iristen denean, aplikatzen dugu algoritmoa, eta esaten dugu, joera du, edo ez. Bueno, daukazu ez, datu batzuk kolore batean, eta kategoria batekoak sailkatu behar diren batzuk kolore batean, eta bestea. Orduan, garai batean, edo algoritmo, eredu matematikoak pobrea zirelako, edo konputazio ahalmena txikia zelako, ezen lotzen egokitzea, ez? Eta, da, metaforarekin jarraituta, ni naturen, saiatuko nahi betiz, naturen. Bestea da, gain egokitzapena. Eta hori da nik uste, kerlari askok egiten duena. Unean uneko modua, oain aldizkari honek igo du, ez dakiz edo, igual, egiaztatuko da, iduzoa egiten dula, eta zu publikatzen duzunerako iraten du diote, igual, bere kategoria. Baina, hori da, unean egokitzea horta da. Eta orduan, sistema horiek oso txarra dira. Ikasitako datuekin oso ondo funtzionatzen dute, egokitzen dira, gehiegi, ez dute orokortzen, eta orduan gero kasu garriak iristen direnean, akatsasko egiten dituzte. Orduan, honena da, hori ez, optimal hori, egokitu behar geha, realidadea gogorra da, publikatu behar dugu, baina guazen zentzuz egitea, ibilbide sendo bat diseinatuta gude burudako, edo gude talderako, edo lankidetzan, edo. Eta hori esan da, hori da nire hausnarketa personala, eta hori dira, ikergazte gaindituta, eginda gustatuko dira eteken bi proiektu. Euskal Unibertsitatearen etorkizuna eta auziak eta erronkak, jakinek duela 2 urte urekin batera, 50. urte horrenean, zenbaki berezi bat egin zuen, kanpoan lehen bozale geratzen ziren, zoritzak nahi handik ez dago irekian, zan dirate laster egongo dela, beraien politika dela 3 urte eta gero irekian jartzeko. Eta hortik atera ditut niretzako bi proiektu bideagarri, nolabait hemen 3 egunetan egiten duguna, urtean zehar ere nolabait ere lankidetzan egingarria direna. Lehenengoa da, online unibertsitatea euskeraz. Ni UEuko zuzendari izatera iritsi da nintzen, horregatik da. Nolabait deitu zidaten, haizu, hau bidean dago, eta zu hortan ibilizea, eta lotzen dugun martxan jartzen. Gure eredua da UOK, Kataluniako Unibertsitate irekia dena, lankidetzak izan ditugu beraiekin, 2017 ni zuzendarian nintzela, egin genuen txosten madul bat, aztertu genuen eskaera posiblea, eskaintza egokinak izan zitezkenak, baina txikia beha. Gu lankidetzan planteatzen dugu, Euskal Herriko Unibertsitate guztiekin, lankidetzarako aukera parta, eta gaina UOKeko metodologiekin eta ikusten dugu online metodologia desberdina direla, eta egon edatekela nolabait irakasle senior edo deitu materiala prestatzen, baina gero irakasle ikerlari gazteak hori nolabait tutore lanak eta animatzen eta
problema oso handia delako ustea. Presentziale arrakasta tasa askoz txikiago batez ere gradutan da online presentzialean baina. Beste publiko baterako da, ez da pentsatuta 25 urte arteko gazteentzat, horientzat egokiena zalantzarik gabe presentziala da, eta, bueno, problema da, tiralera batean dagoela momentuz, bultzada handiagoa. Haren zain, bitartean gauzak goi sortu da, kontatu duten, Ainoa da goiden zuzendaria orain, eta irakasle izateko, batxillerreko irakasle izateko masterra sortu zen, EHUren lankidetzan, eta nolabait proiektu hortatik edatorretako azpiproiektu bada, eta, bueno, beste ideia batzu dazkagu, baina bultzada handiago bat beharko litzake. Uok egia 25 urte horrena, 25 urte horrena, ospatu du, unedekin jai daukagu, eta bigarrena ez da nirea. Bigarrena Roldan Jimeno, Nafarroko Unibertsitate Publikoko idazkari, rektoretza taldean idazkari akademikoa da. Eta berak aipatzen du artikulu hortan, aukera handia galdutzela Europa mailan bikaintasun kampusak finantziatzeko deialdia egon zenean, eta nolabait, EHU eta Nafarroko Unibertsitate Publikoa bide desberdinak hartu zituzten. Bueno, hala da, Euskampusen iparraldeko Okere Joanago Pariko Unibertsitatea dago, eta Nafarroko Unibertsitate Publikoa Zaragozako Unibertsitatearekin eta. Bueno, galdera da, egon behar da bikaintasun kampus bakarra unibertsitate baterako. Zergaitik ez dugu egiten bikaintasun kampus bat, nazioarteko ikasketa euskera, bikaintasun kampus bat euskerazko sistemarako. Eta hemen hiruegunetan egiten duguna, urtean zehar lankidetzako proiektuak, ikastadoak, topaketak eta horren inguruan kokatzea. Bueno, katedralaren, edakizetan, abside edo, telatu edo, baina usten dut nire jubilatuta nago, erretiratzen hasi beharko naiz, eta zuen galdera, proposamenak, ideiak. Bukatuko dut, bibliografia pixka bat, QR eta helbidea ikusiko duzue, eskerrak. Ez ditu denak esango, gaina serioz baten bat ahaztu zaidala, baina hemen baldin bagaude horiengatik ere bada, eta daukazue helbidea eta QR, interesatzen bazaizue materiala.